Bueno, neupe lehenengo eskerrak nahi nitsun emon, Ze atzoko estu aldi segedazken hor duko orduko e, nervisu kalbo bat alagata gaur, gaur netorren pozik. Eta, eta espaldi, ez da, ez, ez jate pasetan, ez? Azortzi hartzoten nindo, noz biharreko kontuk dizela, eta baia barri, konturetuna barri lagatan eukela ondarron, Eta gaur rekopera eta hori eskartzeko da, ez? Batzuk junizari eta beste batzuk gelditxo ega, ez? Orduan, bueno, e, alako gunik ba, osigen emoten dabe eta isi ez, eta, eta hor sentidun ni gaur e, eta gainera barri, barri eta irri, irri farri lehengo da e, maionetara ekarri nahi dotena ez. Bueno, atzoko estualdisekin eta azken egunetako estualdisekin konektetan ez, e, anabelek deitzustenin esan eban bai, da gero esan eban buf, ez, buf, dios, ez, elako, pizkat bertiguen motosten ez, eta pasau ba, ba, edo, ez blokeo bataz den nundikasi, ez? Nundik hasi, ez daten egan, ze, ze azken ingainera ulertute bardintxasun politikien e, eh, elburu eh, makumien kontrako e, eh, indarkerixei aurre itxi dela, ez da egan, bueno, hamen sartu lehike edo dana, edo, edo esbes, edo zerrez, Nundikasi, asalpen, balioko asalpen bat emona lizeteko, ez? Orduan, e, bueno, danok ezautzu guzen e, e, asalpen edo sailkapen argire jo nintzen, ez? Alde batetik daz prebentzio, ez? Rekuperetan, ez? Alde batetik daz prebentzio politikak eta beste alde batetik arreta politikak, ez? Eta zer da, nire praktikan ez masterrien ikesine eta, eta, eta askotan errepikatzen dan zailkapen honek erakutsi doztena, ez? Ba, askotan zailkapen honek bi ere muoiek banatzera eramaten gaituela, ez? alde batetik prebentzio eh, politika asko dagoz, eta prebentzio politika horietan gainera errealitatearen irudi baldortzen da, baina beste alde batetik arreta zerbitzuak ez dien moldatzen prebentzio politika horietan ikusten dan errealitatera. Ez? Adibidez, prebentzio politiketan gazteek, eh, gazteen artean indarkeria matxistak daukan indarra ikusten da, Baina aldi berean, arretarako zerbitzuak ez dien moltatzen gazte hoien beharrei erantzun bat emateko. Ez? edo prebentzio politikek transfobia, lesbofobia, homofobia hartzen ari den indarrak e, identifikatzen dute, baina harreta zerbitzuek ez dakate horri e, erantzun baten bateko tres naik, ez? Ordu nor, ba, bueno, hor badago elementu bat eta asko errepikatu dana, ez? Harreta zerbitzuen artean ematen dan dispertzioa, ez? Eskumenen ni lan honetan hasi nintzenien eta nik ez dot berezik indarkeria gaietan lan egiten, eh? baina Zaten eban, bo, aklaretako, ez, ez baldin badozu ezagutzen funtzionamentu, ez atuzu, baina hau, zeinek e, kudeatzen da, ez, zeinen arduridea dago, ba, bada danen arduri eta batzutan inona bez. Ez? Bueno, arduri danena da, baina beste bat, gauza bada zerantzun emote jakon, Eta beste alde batetik bebai, errekuperau, e, aipatu dan idea bat, prebentzio politiketan ikusten gendune. Azkenin, ikuspegi bateratu batez egotik, e, saia eitzen dau lan pedagogiko bat eitzi herritargoarekin be ez? Eta eta mezu e, garbi bat emoti indarkeria matxistak bere barruan daukesan elementu guztiek e, azaleratzeko. asaleratzeko, ez? E, bueno, sailtasun guztionen atzien zer dau, ez? Ba, Len Mariak errepikatu da moduen lehentasun kontu bat, ez? Hau ez da lehentasun esko politika bat. Eta, eta hori oso argi e, ikusten da, ez? Eta hor badagoz elementu batzuk ideia hori indartzen da benak, ez? Lehen komentatu da aur, e, laurak, ez? Proposamen terminologiko bat garatu zara e, foru aldundian. ez? Eta nik uste dut horrek lurralde maian behintzet e, lanerako marku argi bat e, jarri zebala mai gainean. Berdintasun teknikariekin egin zan e, horren lanketa, men e, e, horietako batzuk gaur. Eta nik uste dut horrek guri ere ikuspegia zabaldu egin zigula nola baitez, zaten gendun jo guk honetan ari gera zentratzen, baina guzti honekin badakigu hor dagoela, baina ja izena jartzen da eta maiganean jartzen da beste, beste entitate bat hartzen dago, ez? Jakin mugak nun esan, eta gure esku hartzearen mugak nun esan, ez? Eta horretan, proposamen terminologiko bateratu bat izateak e, ematen zion nola baiteko e, indarra, ez? Egiten zen e, planteamentuari. Ordur arte zeon eta lan hori Gipuzkoan egin zanez. ez? beste erakundeak ez da be e, bere gain e, hartu ez. E, legearen e, marku horretara mugatzeak azkenien e, ez da bakarrik, lanarekin eta eta urtekin frogatzen dana da erresistentziak iskutatzeko modu badala baita, ez? Genero indarkeria aipatzen dugu eta horrek ematen du ba, egiten dala e, beharrezkoa den interbentzioa, ez? Aurpegia garbitzeko modu bada, baina beste guzti hori eskutatzeak eta ez izendatzeak azkenean realitatean dauden e, erresistenziak erresistentziak emai gaineratzen ditu, ez? Beste elementu bada datu baseena, ez? Hurbiltzen zeanen herri batera da, bueno, eta zenba kasu dituzue? ba, ba, ba ez daki. Kasu kopuru bat gizarte zerbitzuen manejatzen dabe, polizi municipalak beste bat, ertzainak beste bat, datuak ezin die gurutzatu. Eta hori da, e, eh, arriduras eh, ikusten dan beste gauza bat, ez? Urtitan gabiz honetan eta hori berdin mantentzen da. Emakunde ari da, eh, norabide honetan lan bat egiten, baina azkenean planteatzen dien eh, metodoak eta eta informazioa jasotzeko sistemak Sistemen helburua ez da emakumeen e, eh, arreta hobetzea, edo ez da emakumeen beharri erantzun bat ematea. Da zerbitzuak eskaintzen dituzten erakundeen lana errazteko, edo gutxienez sistematizatzeko, edo noiz bait rendizion de cuentas hori egiten baldin bada zerbait aurkesteko. ez? Eta sentsazioa hori da, ez? Zer dago zentruan, ez? E, e, funtzionatzeko modu, modu horretan, ez? E, egin izan da, e, bueno, kasu honetan eta eta udalei dagokionez argi ikusten gendun e, egin izan dan lanak badaukala e, bada utzune asko ez diela udalain eskumenak, ez? Eta udalek egin izen dabela norabide honetan nahiko lan, berdintasun arloak martxan jarri direnean, protokoloak landu die, ikusten die e, utzuneak, utzune horiek mai gaineratzen die, baina inork ez ditu hartzen, ez? Bere gainez, kompetentzia dakaten e, e, erakundeek ez dituzte hartzen bere gainez. Beste alde batetik, e, eta hau e, komentatu da, honetan ez nasartuko, ez? baina prebentzio kanpainek e, ez dute indarkeria matxistaren fenomenoa bere osotasunean e, asaltzen. Ez? Prebentzio kanpainak berdintasun arloen eskuetan dagoz. Ez da lako e, ikusten indarkeria matxista, E, mariak aipatu duen e, ikuspegi horretatik, ez? Berdintasun e, arloen ardura da. Eta berdintasun arloek dauzkaten e, baliabideak die baudaletan urrienak, ez? Horretara e, mugatzen da bakarrik. Kampainak egiten direnean, edo, edo politika zehatzak, prebentziorako bideratzen dien politika zehatzak egiten direnean, iristen die, iristen dien puntura arte, ez? dago adibidean, nire, niretzat oso harrigarria dana da herri txikietan askotan gertatzen dana, ez? Baliabideak oso urriak die eta prebentzio guztia ikastetxeetara bideratzen da. Ikastetxeetan eskidetza proiektua jartzen die martxan. Zatozu, jo, kuriosu da, ez? Udalak dituen baliabide urriak bideratzen ditu bera eskumena ez dan egune batera eta horratzin zer da, ez bueno, ba, eskumena dauken erakundeak daroi eselako urte proiektu piloto batekin, ez? Da hau gogoratzen da izagoa nabilintzen nion berez azoian, ez? Daiz, horrelako gune baten beste jende bat, oza, beste perfil bateko jendearekin aurrean, mai gainean jarri zuelako, ez, hombre, pilotua bada eta funtzionatu badu, ba, ez daka sentzunik ez? Amabost urtetan mantentzea formatu horretan, ez? e, beste alde batetik sare lanaren ideia da niretzat ezinbestekoa, ez? Es? Eskumenak banatuta eta eta dispertsatuta dauden honetan sare lana ezinbestekoa dalako, ez? Baina zer da sare lana egitea, ez? Sare benetako sare lan bat egiteko baldintza batzuk eman behar die, ez? Mai batean jarri behar da eta ez da hori e, bakarrik egin behar da, ez? Eta sintzotasunez dauden miseriak ere mai gaineratera behar die, ez? eta inzidentzia dakaten koordinaziorako gunek nik uste dut ez da bela lan egiten ikuspegi horretatik. Ez hor badago dago akordio interinstituzionalaren e, maila. eta ez dakit ze puntura arte, eta haukan kanpotik esaten dut, eta aurre iritzi bada, baina ez dakit ze puntura arte ikuspegi horretatik egiten dan lan, ez? Zerbitzu bakoitza bere ibilbidea finkatuta daka, eta ez die hortik e, e, mugitzen, ez? Elkar lanerako e, ez die benetako zintzotasunaren eta, eta kompromesuaren e, ba, bueno, dinamikak e, ipintzen, e, ez, maiganean. Aldiz, zarelanaren funtzionamendua e, funtzionatzen duenaren frogak badagoz, ez? Beste maia xumeago baten zarelana sustatzen danean e, fruituak ematen dielako, ez? Horra dibidez, badago berdin sarea, badago Gipuzkoako teknikarien sarea baita ere, bietan indarkeriari dagokionez lan desente e, eginda eta protokoloen lanketa guztia, ez? Ba, hor, hor sortutako eta berdintasun arloen artean eta elkarlanean e, sortutako zerbaiten fruitu dela esan genezak, ez? Protokoloak martxan jartzen die, udal batzuk aurrera pausuak ematen dituzte eta berriz ere mai gaineratzen direnean udala ez gaindiko erakundeen utzuneak inork ez du hori bere gain hartzen, ez? Hortu nik uste dut, zuetariko eta berdintasun teknikariok ez dakit, baina askotan zentzazioa dela deia bu bezalako baten bizi e, zaretela, ez? Mai gaineratu arazoak, mai gaineratu arazoak eta inork ez ditu bere gain hartzen, ez? E, badago honekin eh, ez du nahi esan udalek ez dakatela zer egin eta, eta, eta zer hobetu eh, ez. Baina azkenean koordinazioa ondo joan dan herri askotan, nik askotan entzuten duten ideia bat da, jo, ezke daukegu polizisa bat, daukegu ertzain bat supermago. Eta orduan, e, pasetosku informazin eta esatosku, eta komprometitzen da, eta dani postena, ez, hori ni, baina esatosu, baina azkenin, gainera ikusi estadistikamente ze aukera dago izan hori pasetako ez gitsi die, baina horren, e, sa, horretan e, zerbitzu baten e, funtzionamentua oso larria da, ez? Pertsonengan, batzuk sensibilitate gehiago, beste batzuk gutxiago, baina azkenean e, aldatzen da pertsona hori eta zerbitzua askotan eta herri askotan ikusi dan kontu bada aldatzen da pertsona klabe bat eta bukatzen da koordinazioa bukatzen da emakumeen harretarako oinarri sendo batzu jartzea eta bukatzen da dana, ez? Zer da e, panorama honekin pixkat e, herrietan e, ikusten dana edo herri txikietan bereziki e, azpimarratu genitzazkeen zenbait elementu, ez? Bueno, nire esperientziaren e, arabera, ez? E, indarkeria matxistaren oinarrian dauden rol eta eta estereotipoek zenbaitetan herri txikietan herrien identitatearen parte die. Eta honekin zer, zer, nahi dote esan, Edo zergatik e, dino eta ez? Bueno, Gipuzkoako zenbait herri txikietan gazteekin lan prozesu bat jarri genuen abian, txikiak esaten dutenien da txikiak, oso txikiak, mila biztan leti berako e, herriak. Eta e, ikerketa edo bueno, prozesu saioak egiten ziren beraiekin, sentsibilizazio saioak, e, neska eta mutilekin. Eta ikerketa edo prozesu honen ondorioetako bat izan zen, etorkizunari begira neska gazteak ez zutela beraien burua herri horietan kokatzen. Herri horietatik kanpo ikusten zuten beraien garapena eta beraien etorkizuna. ez. Darrazoien inguruan galdetzen e, galdetzean, erantzuna zen, e, ikusita harremanak nola e, finkatzen ziren beraien e, ba, bueno, estereotipo eta eta rolek zein zeukaten ez ziela gai ikusten guzti horri aurre egiteko, ez? Edo bizi, e, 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 oza, ba, baldintza batzuk e, betetzen zituen bizi bat e, bertan garatzeko aukerarik ez zutela ikusten, ez? Eta berdina gertatzen zen gainera eta eta bueno, ez da bat ere kuriosoan ekologikoa da, ez? mutil batzuk ere hartu zuten prozesu horretan parte eta eredu maskulino hegemonikotik kanpo kokatzen ziren mutilek erantzun berdina ematen zuten, ez? Ordun, udal txikien arazoetako bat despoblazioaren kontua baldin bada eta horren atzean genero rolek eta eta genero harremanek daukaten indarra mai gainean jartzen denean, inork ez hartzea hori bere gain da. Osea, guk hau bilera baten azaldu genuen udalek ordezkariekin, hoe una tranquilidad, Esaten a ber, ez, ikerketa egin zenoak, esaten egan, esan ozta be, ez, da, ja, milera, zan, oza, ber, gelditu egen duen bilera, eta benetan tranquil gelditze zari honeaz panoramiaz, oza, zuen errixetako neskak jun nahi da bela, oza, da, niretzat izen zan nahiko harrigarria, ez. E, beste fenomeno bat dagona ematen dana eh herri txikietan bereziki, ez? Pertsonal urria dago, pertsonal oso gutxi dago harretarako. Gizarte langile bat bi hiru herritan banatuta, kasuistika guztia eramaten eta eta honek ba gai honek bereziki beharko luken prestakuntza izateko ba ba ezintasun edo ostopo handiak e, eragiten ditu, ez? E, e, gizarte langileek, herri txikietako gizarte langilek, askotan esaten dabe, eta, eta oso konstiente die gainera, beraien intervenitzeko aukera mugatzen dala bakarrik kasu bat atetik sartzen zaienean. Ez da egiten prebentzio lanik, ez da egiten detekzio lanik, da urbiltzen direnean. Ez? Eta horretan ere, horretara mugatuta ere, soik hori egiteko ere dituzten zailtasunak oso handiak dira. Ez, ez dakitelako oso ondo, zein jarraitu beharreko e, prozesua guk aurreko legealdian, e, bueno, bi mintegi, bilan mintegi antolatu ziren, e, Gipuzkoako txikietako gizarte langilei bideratuta, eta esan izan edukiei dago kionez, e, tampoko era la, la, la receta de la Coca-Cola, esan pixkat, ba, bueno, esperientziak partekatzea, et, eta indarkeriari aurre egiteko zeuden, e, ba, bueno, balia bideak eta pixkat izendatzea eta prozesuak e, e, eh, asaltzea, ez? Eh? Norma bazkezek zekera mazitun bi eh, lan mintegi eta handik eta, bueno, eta nire harri handik balorazioa egiten zan eskerronez, ez? Eh? Pila bat eskertzen zuten horrelako gune bat, ez? Eh? Bi goiz izen ziren bakarrik, baina beraien izen zen zan, ba, bueno, la, eh, lanerako baliabide oso, oso eh, garrantzitsua ez? Eh? Handik eta gutxira, oporretan nengola gainera, goizeko sortzitan, bertan parte hartu zun gizarte langile batek deitu zidan eta kontua zan, aztelen bat san, eta kontua zan, azte buru horretan, e, bere herrian bortxaketa bat egon zala, ez? Eta e, deitu zidan, gainera, ba, arrapatakan, ez? Ozea, nerviosa zau ezenin, eta marroi bat zure bulegun, eta alkati hor dauenin, eta herri dana hor dauenin, que ez duz otra cosa que pasa bebai, ez? Kasu bat dago, dago e, datu babeserako lege bat, baina astelena iritsi orduko herri erdia e, udalaren atean izena abizena eta familiaren kurrikulunarekin, ez? Eta egin behar dena esan da, ez? Esaten. E, gizarte langilarek transmititu zidan e, beldurra, e, bakardadea, presioa, ez? Alde batetik alkatea hor, baina buf, zer egingo dugu honekin, eta berak ez dakit, zer egin godo honekin, e, ez? Horrek ere, emozioen aldetik ere mugitzen dituen gauza guztia kontutan hartu behar direla, ez? E, e pentsatzera er, eramaten zaitu, ez? E hor, badago politikari bat, badago teknikari bat, muga askokin, seguraski ordura arte, bete beharreko lanak ez dituela, bete behar bezala, baina kasu horren aurrean gainezka aurgitzen dienak, ez? Nora jo e, jakin gabez. Hori ere olabait bideratzeko neurriak hartu behar di, ez? Beste elementu bat, da, zerbitzu erekiko iriste maia mugatua dala, ez? gizarte langile bakarra baldin badau, kasu bat sartzen baldin bada, e, eman behar saion e, Osea, erantzun inmediato hori azkenean, ba, bueno, beste guztian kas gora ustera eramaten ditu, ez? Eh, arreta psikologikoa jasotzeko, arreta juridikoa jasotzeko emakume hauek herritik mugitu behar dira, ez? Da askotan prozesu guzti hori bakarrik egiten da, ez? Epaitegira bakarri joaten die. Anekdota bezala eta ja e, el, el laster laster E, ba, behin ertzain batek, eta lehen mariak esan e, da ben idea batek gogoratuzte hau, ez? Behin ertzain batek, hau, hau nahiko, nahiko jatorra zen, lan honi dago kionez behintzat, ez? komentatu zidan dola, beraiek hartzen zutela e, emakumeak epaitegietara eramateko ardura, ez? Patruia bat joaten zan, normal kalez, kale jantzita, emakume hori e, laguntzeko epaitegietara, ez? Da, berak kontatzen zidan bere esperientzia, kasu baten emakumea, no estaba bien, me decía, que es un, es un gran observador es ¿eh? no estaba bien no estaba bien estaba llorando estaba súper rapurada y claro me miraba y yo uff, yo yo le hacía así es ¿eh? va tranquila es ¿eh? aquí se van ir a curketan aicosinzoasán es esa te bajo yo yo no tengo que estar aquí es ¿eh? ni es nas o sea ni policía nas ni que es, es da kat gaitasunik emakume honei behar arreta emateko, etaori Eta hori protocoloaren maila eraman suen, ez? Es? Esan es. Hau ezin orrela izan, es? Porque bueno, yo le tocaba el hombro, esa te verá, pero es que hay compañeros en mi comisaría que le pueden hundir en la miseria. Ordun, satosujó. Hor, hor badago serregin eh, eta eta Mariak esan duen aponbainamenduaren ideia horrekin serre egiteko asko, Beste e, datu bat eta beste e, elementu bat nire ustez garrantzitsua dana eta hau bai herri e, txikietan bizitako bizitakoaren e, jakintzatik eratorrikotako zerbait dela ez? Da indarkeria indarkeria kasuak zaintzak, zaintzarako guneetan ematen dienean, ez? Edo zaintzaie profesionalei nahi dut esan bereziki, ez? Herri txiki askok baserrietan baserrietan e, oso sakabanatuta dauden erri askotan badaude e, emakumeak internak dienak, ez? Eta interna horiek guztiz, guztiz, eta guztiz ez atotenean da, guztiz invisibleak die, inork ez dakielako etxe horietan daudela, ez? Gipuzkoako e, gizarte langile batek esaten zian berak bere kabuz, pentsatu zuela ingurutako baserrietara joatea pa del txekeo, ez? Eta iritsi zela baserri batera eta aurkitu zuela emakume bat, e, atzerritarra, gizon nagusi bat zaintzen zuela, eta berak esaten zeban, nik enekien ema, e, etxe horretan, bai pertsona nagusi bat zegola, baina ez bere zaintza sarduratzen zen emakume atzerritar bat zegoela. Ez. Eta ikusi zuen emakume atzerritarla ez zelgoela eroso, ez, gizarte langilearen galderekin. Eta hau, hau bai da oso jatorra eta oso lista, esan zuen etxe horretan, bueno, bihar jaitsi behar da emakume hau, ari geralako egiten, bueno, bat, ba, dauden atzerritarrak, zaintzarako, diro laguntza posible baten inguruan, ez, Orduan, urrengo egunin, asia zaintzaile gizarte zerbitzutan eguen, ez? Eta zaintzaile horrek kontatu zion zailo e, elkarrezketa horretan nola lanbaldintza bueno, e, lamentable eta azkain e, bizitzen ari zen e, sexu e, indarkeria, ez? Zaintzen zuen gizonaren partetik eta zaintzen zuen gizonaren semearen partetik. Orduan, emakume honek enplan janera solitaria, pizkat janera solitaria da bera, be be hartu zuen emakumea eta, eta era zuen baserri horretatik. Eta eraman zuen bere zenitarteko baten etxera, eta berak esaten zidanez. Nik egin duen hori posiblemente oso, oso gaizki, oso modu impulsiboan, baina ziurtasuna neukan beste ez ezela horretaz kargotuko, ez? Badakatelako eskarmentu nahikoa beste erakundeekin, eta emango zioten e, paperi gabeko emakume bat, bueno, dokument... guzti hori, ez? Ordu nor, badaude herri eh, txikietan bereziki ematen dien egoerak eh, eskatzen da benak eh, arreta berezi bat, ez? Bale. <coughs> bueno, eh, pixkat aurrera begirako eh, pausu bezala edo herrietan dauden dagoenarekin egin aldan inguruan, ez? Pare bat pintzela da bakarrik, eh? Eh, bi ideia. Bai, alde batetik eh, Em, pentsatzen den torren eta gaur gainera zuen aurpegiak ikusitare gehiago batzuenak bereziki ez. Emakumeen jaberetzerako espazioak betetzen duten papera honetan ez. Lehen aipatu dugun prebentzio eta arretaren arteko eh, apurketa horre, horren logikan ez dielako sartzen ez. Espazio hauek die em, E, detektatzeko, estat, espazio hauek die prebenitzeko, eta espazio hauek die baita ere arreta emateko, ez? eta emakumen arteko sareak sustatzeko. Ez? Hori bai da herriek in, e, indartzen ari dien, e, bueno, herri batzuk, indartzen ari dien e, guneak. Ez? Prestakuntza ezinbestekoa da, ipatu da, sare lanaren e, beharra baita, baina nik e, jabetze eta emakume txoko... E, emakumen emakumeen etxen, e, ba, esperientzia da gaur eh, mai gainera ekarri nahi nebana be bai, ez? Uste do delako so klabeak eh, direla e, eh, indarkeriaren kontrako eh, borrokan. Daia, ja, gauza bezan ja, dauken baina Gauza